itxua gehatu nintzanean, pentsatzen nun behin ere ez nula berriro surfa egingo. Zergaitikan mareatu ingo nintzen, zergaitikan zuek pentsatu pantalla bat beltzian eta movimentuan hori ondo eramatia oso saia da. Hori pentsatzen nun, ez? Eta ze gertatzen da, hondartzan ibilita ezin nula probatzia berriro, ez? Eta olatu txiki bat, egun baten hondartzatik ani joan pasieran, da olatu txiki zauden, eta esan nun, bueno, sartuko naiz, ez da ia olatu ikan, sartuko naiz, saber ze sensazio azkaten. Eta sartu nintzen, da sensazio oso onak eukin dituen, da konturatu nintzen, olatua pasatzen bakoitzean informazioa kristonan akala. Egun hortan betaurreko piztinako betaurreko batzuk jarri nituen, sartu nintzen ureta, eta hor hasi nintzen konturatzen bat zegoela surfa egitea. Eta egun hortatik guain arte, hor nabil, ez? Bai, bizitza guztian hori erabilidet nire bizitza erresago eramateko, zergaitikan bizitza honetan zuk gauzak burrukatzen baituzu gogo askoekin da ilusioekin nahi ezuna dakazu konsegitzea. Nire historia surfean, gazte-gaztegatik hasi nintzen hemen hila danak hasi ginen bezala patinatzen, skaterrakin. Eta horrekin azte ginen zergaitik oso galestia zen surfa egitea. Egiten gendun hori, gure zarrei tablak eskatu eta beraiek milak aldiz eskatuta gero, txapa asko eman da gero, tabla lagatzen ziguten. Orduan horiekin azten gendun aurreneko bainuak udaran da hori, baina neguan zehar eta hori bakarrikan patinetian ibiltze ginen. Orduan hortikan hasita, aurreneko surfeko tablak euki gendunak izentzian gukindakuak. Bai, gainea, etxian nik ezin nun surfaen, porque esan kirol bat nire etxian ez zuela ondo ikusten, zergaitik nik 14 urtekin eskubiko begia galduta, bakarrikan eskerrekoa eukita oso arriskutsua zen, nire familiantzako. Orduan surfa egitea ez da pentsatu ere. Orduan beti iten itun surfa iten nun izkutuan. Eta hori, pixkanaka, surfeko tablak nire lagun batzuekin hasi ginen egiten, izkutuan dana, surfa egiten hasi nintzen egiten, eta hortikan aurrea nire etxian ikuste zuen, nirekin ezin zala alperrik antzabizatzela esaten surfa eziteko, porque konturatu zian niretzako nire bizitza zala surfa egitea, ez? Gaztian itzanean, horrena etxian ordu batetan jan bertzan. Nik surfa sartu nunean ja, segun ze marea zegoen jaten gendun danok etxian, osea, azkenean dana aldatu nun, ez? Eta hortikan hasita, konponketak egiten, surfeko tablak egiten, Salozko surfe eskola montatu gendun, aurreneko eskola estatu guztian. Hor ere aurrenak izen ginen, da hor ere metodo bat ikasi gendun, gero erakusteko, eta guain Espainia guztian metodo hori erabiltzen dituzte eskola guztiak. Eta hortikan gero entrenamentutan, da entrenamentutan ere kirolari onak aten gendun, eta hori, bizitza guztia surfa izan da. Bai, aleina egiten dut hori, egunero esplikau zelako lan egin behar den hor gora jatzeko. Orduan beraiek bizitza, guain dakaten bizitza, beraientzako oso erresa da, zergaitikan. Eskua jasotzeako etxian, bai aitak, bai entrenatzaile danak ematen diogu dana egin da. Orduan nik ikusten dut bat baino gehiotan gure kulpa dela, ez? Erakustia bizitza ez dela hain erresa. Eta nik entrenatzaile bezala aleina egite ditut beti hori erakustia, ez? Zelako zaila dan, zelako komplikatua dan, eta zelako lana egin behar dan hor gora jatzeko, bai, aleina egite ditut ia egunero hori erakusten. Aritzaran buru da, niretzako, nire semia, nire laguna, niretzako pertsona oso bai garrantzizkoa, bai oso barruan daramaten pertsona zelaitikan. Aurreneko gauza, kirolan nik esandako guztia indulako, eta pega gutxi jarri dizkiten pertsona dalako, beti danea bai, eta horretik aiatu dan tokiraino. Egunero pasatzen aizenean hondartzatik iten detena da belarriakin jakin zemateko tamaina da hon.
Hone aiatzen naiz, hondartzara aiatzen naiz, eta normalki galdetu egiten dut, ze itxaso da, horrela, bale, korrientea nora ematen du, areaka, beste aldea, eta, bale, hori jakin da, ja, ureta prestatzen naiz da uretara juten naiz, eta ureta normalki pertsona batzuek erabiltzen ditut, normalki bonei erabiltzen dut, zergaitik bea da nirekin gehiena etortzen dana, eta berarekin sartzen ez barrua, eta barruan nagoenean, beak esaten ditu olatua noiz datorren, eta esaten dit ni galdetutako gauzak. Zer da, eskerra o eskubila? Ondo jarrita nago, porque batzutan igual ez dut referentzia ondo hartu eta galdezio ondo jarrita nago, eta beak agotzakin esaten dit eskerrago eskubirago, eta olatua zer dan, eskerra o eskubila. Bai, zuek pentsatu, niretzako erreala beti zen da oso espeziala, zergaitikan ni gaztegatikan, nire aita txistularia zan, eta jute ginean Zarauzko musika eskolakin, eta errealeko atotxa zan kanpo hartan, Zarauzko musika eskola zakan toki bat espeziala beraientzat. Eta jutezian txistuakin, da bombuakin, da bar, eta jutezian musika ite zuenak eta bere semiekin da hori, ez? Eta nik gaztegatikan bizitza guztia junaiz atotxa, eta geho eta niretzako erreala beti izen da talde espeziala, eta guen datorren hastian Junbermadetan hori sake hori egitea, niretzako da, ez nun pentsatzen, niretzako da oso handia, ez? Eta ez nun pentsatzen ez da momentu batetan surfian guain irabazi edun txapelketagatikan holako oportunidade eukiko gendunik, ez? Eta horretik oso posik nago, eta hori, haupa erreala.